Raketa. Gizon klasiko bat naiz. Beraz, nik uste horrekin ja kokatua dagoela nire jarrera. Uste dut akaso hobe dala galdera horri ez erantzutea bazpare. Sensibilidade ezberdinak daude eta gehien bat beste gare batzuk ziren eta hobe hor aparkatuta ustea. Nik uste hori Gasteizen aspaldiko joera dala. Giputxiak nik Bilbon esaten deten bezala, Atletik bezalako talde handi batek beharra du, nahita nahi ez, Giputxiren bat barruan izatea, bestela ez litzateke hain handirik izango. Esango nizuke gaur egun musika arloan ez guztiak, areto ezberdinak, giro ezberdinetan da, ikusten ari garena da normalizazio bat, mainstream giro hori zabaldu da virus bat bezala, eta gaur egun dana da mainstreama. Jasotzen dugu edozer proposamen, modu, esango nuke, modu errezean. Nik uste gaudela olako garai horietan, sare sozialak, mundu teknologiko hau, pandemiak ekarri duna, eta onartzen ditugu hainbat gauz oso errez, Nik esango nizuke ezetz, Zergatik, nik uste asko musika maite dugula, barnetik. Musikariak musika maite dugu normalean, eta maitasun hortik kanpora nik uste beste gauz guzti horiek nahi behintzat ez zaizkit batera axola. Nik erakutsi nion hori egitea, esan nahi dut. Ni alderantziz, nire jokabide alderantzizkoa izan da, abeslari bezala hasi nintzen zuzenekoetan, eta orain instrumentua ezin kendu. Nahiko nuke hainbat kantetan, beste askatasun bat sentitzen duzu, eta baita ere gehien bat publikoarekin hartu eman horretan gehiago sakontzeko, baina hurrengorako utziko dugu.